Agur tardi ikusle agurgarri hori. Bideo honetan, audioak, YouTuben ikusi ahal dituzuen audioak nola deskarga erakutsiko dizuet. Horretarako, adibide honetan, pantailatik hartutako irudiak ikusi ahal izango dituzue, azaitezen erakusten. Lehenengo eta behin, YouTuben sartu eta gero, jakina aukeratu behar duzu zuen kantari nahiena. Kasu honetan, Nikos Danelakis, DJ, greziar ospetsuaren musika deskarratuko dugu. Sar gaitezen, eta orain, lehenengo eta behin URL-a kopiatuko dugu, orain ikusi aldugun bezala. Kopiatu, eta ondoren, itmp3.cc-ra goaz. Elbidea hemen daukazue, itmp-ra goaz. itmp3.cc. Hor URL-a kopiatu egiten dugu. MP3 formatoa aukeratzen dugu, bihurtzeko, audioa bihurtzeko, eta ja automatikoki esaten digu zein den kanta, kasu honetan Deep House Vibes Mix 40, download, deskargatu egiten dugu, register, beraz kopiatu nahi dugu edo deskargatu zer batean, eta ja dagoeneko deskargatzen ari da, hemen ikusten dugun bezala, hasi da deskargatzen audioa MP3 bideo honetan ikusten ari ginena. Nikos Danelakisen musika. Horren erraza da, webgune hau erabili alduzue, lehen ikusi duguna ytmp3.cc edo beste batzuk ere badira, ontiba.com ere bai, esate baterako, ontiba.com. Bideoak luzeak baldin badira, esan nahi dute audioa bi ordukoa baldin bada edo, nik normalean hau erabiltzen dut, ontiba.com. Zenbait hizkuntzatan dago, gaztelaniaz ere ipini alduzue, jakina, eta bideo luzeak eta deskargatzeko audioa esan nahi dut, MP3 formatuan, hau erabili duzue, bestela, ordu bete edo ordu eta 20 minutukoa baldin bada, itmp3.cc nahiko ondo dabil. Hau da dana, eskerrik asko zuen arretagatik.